Bideo honetan azalduko dugu katearen erregela berregeten kasuan, bai? Eta orduan hasiko gara bi adibide hauekin. Bi adibide hauetan ikusten duzuena da berriru eginda agertzen dela lehenengoan x eta bigarrenean funtzio bat. Orduan, zelan egiten dira berreketa hauek? Lehenengoaren kasuan ez daukazu dudarik, hau badakizu egiten, hemen egin behar duguna da berreketaren teknika aplikatu. Orduan, berretzailea aurrera pasatuko dugu eta berretzaileari bat kenduko diogu. Orduan, deribatua, geratuko litzaiguke 3 bider x ber 3 ken bat, edo 3 bider x ber 2. Bai? Zelan egiten dugu bigarren hau? Hau ere berreketa bat denez, modu bardinean deribatu behar da, berreketaren teknika aplikatu behar da. Orduan, berretzailea aurrera pasatuko dugu eta gero berretzaileari bat kenduko diogu. Beraz, egiten dugu 3 bider x ber 2 ken bost x ber 3 ken bat. Baina orain, gertatzen dena da, berrekizunean, x baino konplejoagoa dan beste funtzio bat daukadanez, hemen barruan beste funtzio bat sartuta daukadanez, egin behar dudana da orain bider barrukoaren deribatua. Bai? Orduan, barrukoaren deribatua izango litzateke 2x ken bost. Orduan, hau geratuko litzaiguke 3 bider x ber 2 ken bost x ber 2 bider 2x ken bost. Hau izango litzateke deribatua. Hau da, deribatzen da berreketaren teknika aplikatuz, berretzailea aurrera pasa oneri bat kendu, baina gero egin behar dugu beti bukaeran bider barrukoaren deribatua. Egingo ditugu adibide hauek, goaz lehenengoarekin. Begira, hemen ere ikusten dugu berreketa bat dela, funtzio bat ber lau. Orduan, berreketaren teknika aplikatuko dugu eta berretzailea aurrera pasatuko dugu. Gero oneri bat kenduz. Orduan, begira, geratuko litzaiguke. Lau bider, 2 x ber 3 gehi 3 ber lau ken bat. Baina orain egin behar dugu, berrekizunean x baino konplejoagoa dan beste funtzio bat daukadanez, behartutanago orain bider barrukoaren deribatua egitera. Orduan, bider, honen deribatua izango da 6x ber 2 gehi 0. Orduan, gehi 0, ez dut jarri behar. Orduan, hau geratuko litzaidake, 24 x ber 2 bider 2x ber 3 gehi 3 ber 3. Jarraitzen dugu hurrengoarekin. Hemen, errokarratu bat dekogu. Errokarratuen kasuan gogoratu jartzen genituela berreketa moduan, berreketaren teknika aplikatu alizateko. Gogoraraziko dizuet zelan egiten genduan x-a geneukanean bakarrik. Erro x geneukanean jartzen genduan x ber bat zati 2. Eta orduan, honen deribatua zelan egiten zen, berretzailea aurrera pasa, bat zati 2 bider, x ber bat zati 2 ken bat. Hau zan, bat zati 2 bider, x ber minus bat zati 2. Eta orain, badakizue, berretzailea ezin dugula negatiboan utzi, berretzailean zatiki bat ere badaukagu erro modura pasatu behar dugula, eta orduan, honen garapenean ailagatzen ginen honetara. Hau, x-a dekogunean. Orduan, zer gertatzen da beste funtzio bat daukagunean? Printzipioz modu bardinean egin behar dugula. Hau da, lehenengo eta behin berreketa moduan jarriko dut. 2x ber 2 ken 3x ber bat zati 2. Eta orduan, orain, deribatuko dut berreketa bat izango balitz bezala. Orduan, berreketaren teknika aplikatuko dut. Bat zati 2 bider, 2x ber 2 ken 3x ber bat zati 2 ken bat. Bider barrukoaren deribatua. Esaztu bider barrukoaren deribatua egin behar dugula. Orduan, barrukoaren deribatua izango litzateke lau x ken 3. Orduan, hau geratzen zaigu, momentu bat, ia lekua daukadan hau dana garatzeko, 2x ber 2 ken 3x ber minus erdia bider lau x ken 3. Orduan, orain egingo dudana pausu batean izango da alde batetik hau, izendatzailera pasatu, ona bera, berretzaile hau positiboan usteko. Eta gainera berretzailea zatikia danez, errokarratu moduan jarriko dut. Hau pasatuko da errotzailea izatera eta hau berretzailea.
Orduan geratuko litzaiguke horrela, goian zenbakitzailean 4x ken 3 eta izendatzailean 2 bider erro 2x ber 2 ken 3x. Eta listo.